Bueno, dia alau formatuan, da nik, ikinaz ikaslea, pinturan espezializatuta, unibertsitate ikasketak, lehioan, ez? Eta, modeloan klasetik ateratzeakoan, nik sentitzen nun jarraitzeko nahi bat, eta hartzen nun alau kuaderno bat, eta egiten nun jarraitu, honetan zentru hartuta giza drama edo giza espresioa, egiten nun jarraitu, marrazkiaren gainean, pinturan metodologia antzeko batekin. Gaitasuna ez da sortzen badator, txikitan den, marrazten dugu. Eta gertatzen dena da jarraitu egiten duzula marrazten, erabakitzen duzu ez duztea. Eta egia esan, marrazkiaren gauza kurioso bada ez, edo pinturarena, zezu uzten duzun momentu beretik, marrazki bat bukatzen duzun momentu beretik, ja marrazkia uzten aizea, berriz aztezun arte. Eta, kontua, marrazki uztea oso erresa da, erresegia. Eta, berreskuratzea eta jarraitzea da importanteena, ez da egiten esan. Honetarako betere inspirazio bat edo ideiak behar dira, erraza da ideia horiek buruan sortzea? Ideia horiek badaude. Agnes Martinek esaten zuen inspirazioa zela, gu gehiegi pentsatzen dugu, da nolabait esateko, eta gu dazkau kezka gehiegi, eta momentuan egotea asko kostatzen zaigu. Eta orduan da, kontua da, inspirazioa hor dago, baina gu denok dakago azesoa. Baina zaila da sartzea horretan. Edo zein momentutan aldazu akzeditu, esaten zidaten, pareteko gorban batek, jarri altza ditu pentsatzen, maila, beste ideia alternatibo batzuetan, alternatibo ez dakit hitza dan, baina ideia ohizkoak ez dienak, edo normalen gure realitatean baitan daudenak ez besteak, ez. Diez aurreko urtean egindakoak, eta baina kontua da, denbora pasatzen danean ulertzen dala. Eta orduan, baneuzkan erretratu bilduma handi bat diak, grafitoa eta gomakin, eta gero batzu daude tintaz, pilot, boligrafoakin.